Piztia itxu dago. Naturan galduta dago. Bere orroen preso. Ezintasunean ero. Orroen zarata hutsen gatibu. Piztia itxu dago. Soinuak, hotsak eta besteen orroak behin da berriz imitatuz, piztiak hizkuntza sortu du. Gure arbasoek euskara bezala. Orain, piztia aske dago. Piztiak inguruan duenari izena eman eta orduan askatu da. Piztia aske dago. Piztiak orroari zentzua eman eta hitz bihurtu du. Ezina ekinez egina. Piztia aske dago. Orroak zentzurik gabe alferrik daude. Zentzuzko orrorik ez balego, elegoke hizkuntzarik. Zentzua da giltza, piztiaren orroak berba bihurtzeko. Piztia aske dago. Piztia esnatu da. Piztiaren orroari zor diogu gure hizkuntza.